Euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Nik euskaraz abesten dut, ze hasteko sentitu nahi dut esaten dudana, eta sentitzeko era bakarra da niretzat euskeraz. Eta ohean sartzean egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Y a mí me gusta mucho que esa reivindicación sea festiva, porque si es festiva es que invita a todo el mundo y no hay nada más bonito que algo se haga atractivo a través de una canción o de una expresión tan bonita, ¿no? Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Nire sorkuntzan beti nahi izan dudana da, Jon Garmendiakin batea, zerbaitei abestea. Ez, abestiak egiteagatik egitea ez dut ikusten, nahiago ez egin. Baina beti dago zerbait esateko eta hoi behintzat oso, fielak izan gara horri, ez? Beti zerbait esan nahi dugunean, hortako erabili dugu arma bezala edo musika, ez? Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Hizkuntzak, ez, euskararen identitate guztiak hor egotea, hori dena beharrezkoa iruditzen zaigu eta aberatsa, ez? Eta denok, bat egitea horrez. Euskaraz bizi nahi du goizean goizik, yeah! Ez da amets bat nire nahia da baizik hitz egiten. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik. La orquesta funciona muy bien, es muy divertido y además con el coro toda esa reivindicación festiva sale muy bien. Mendira joatean, eta ohean sartzean. Eta nik Goizueta adibidez Gotxi abestia dala, area joten naizen bakoitzean niretzako beste mundu bat da, ze jendea, ze Osea, eske etxean bezala sentitzen naiz. Nik uste dut gaur egun bizi dugun globalizazio hontan toki txiki horietako xarma horrek egiten dugula oraindikan bereziago, ez? Eta batzutan kostatzen zaigula konturatzea zer dagoen. Goizueta, goizueta, zure baitan dena pasatzen da egon. Me encanta, sobre todo en Goti, en la segunda canción que hemos puesto juntas, ver la velocidad a la que va la orquesta y ver que todo funciona. Dena pasatzen da egoki, txirrikitxarrak agotxi. Dena pasatzen da egoki. Es divertido porque yo creo que todo el mundo quiere cantar y todo el mundo quiere bailar, ¿no? Y crear esa energía entre todos me parece algo fantástico. Ederragoa izanen da etorkizuna, zure hizkera eta zure kultura, baserritikan herrira heldu da. Hartu, arbasoen ohitura zaharrak, piztu, gazteen barneko izarrak. Ordizabalzuk esan zidaten behin, jo, zorionak, ze zure kantua bihurtu daia herriarena. Eta hori esan zidanean esan nun, ostra, pues bai, izan leike. Gitarrak agotxi, dena pasatzen da egoki. Orkesta hasierakin eta betianik egin duzun kantu bat, hain ezberdin entzutea, pasada bat da, ez behintzat, hiriak oso punta jarri zitzaizkian, da gero ja korala gainera hasi zenean atzetikan, ez dakit nola esplikatu, baina ni impresio handia gelditzen.